eki asko ezagutu behar da, eta ondo ezagutu behar da. Ekik bai irakasle rol aldaketa ekarri duela, hori argi dago, eta kompetentziak zer diren ere hori erakutsi dio irakasleari, ez? Eta nolabait kultura horretan sartzen zeanen edo metodologia horretan sartzen zarenean, proiektuak batzearen ideia etzan olako zerbait arraroa izan. Eta lehenengoa izan zen ikasgaien arteko uztarketa egitea. Helburuak hartu, unitateak hartu eta ikusi nolabait euren arteko lotura hori. Eta lotura hori proiektu esanguratsu batean bihurtu. Alde batetik SL, soziolinguistikoa, gizarte euskera eta gaztelera, eta beste alde batetik zientifiko-teknologikoa, mate, teknologia eta natur. Bi eremutan ikasgai bat izaten da hezurdura markatzen duena, eta hezurdura horretan gainontzeko ikasgaiak azken proiektuari ere ematen dio, jaten ematen dio, ez? Ez dira alde batera uzten ere ikasgai bakoitzaren helburu didaktikoak. Helburu didaktiko horiek ere lortu egin behar ditu ikasleak, ez? Eta, prozesu bat izan da 5 urte hauetan, eta oraindik daukagu ikasteko, gauzak fintzeko, batez ere ebaluazioan, prozesuan, proiektu oso handiak eta magnitude handikoak irten ziren hasiera batean, hori pixka bat, xamurtzen jungea eta beti ere, ikasleari begira, ikasle horrek ea zer behar duen, eta ikasleen erritmo, interesetara egokituta. Eta oso gustora daude. Orduan, eurak gustora ikusten ditugunean pozik, eta euren onena ematen, azkenen irakaslea ere pozik. Oso pozik, bai.